Goazen bus magikoan! Jaiegun berezia. Wanda! Wanda! Oh? Trasteak sailkatzen ari gara, ez daukazu zanpatu beharrik. Zer? Beste zerbaitetan neukan burua. Hona hemen zuekin 87. paper fardoa. Bizkorrera egin, muski! Bai, oraindik zabor mordoa daukagu sailkatzeko. Aluminioa? Aluminioa? Plastikoa... Dena dela, zergatik sailkatu behar dugu zabor hau guztia. Horixe egin behar delako lehenik gauzak berziklatu alizateko. Beira... Tira, ez dut amaitu arteko bakerik izango. Baina zer duzu orain, Wanda? Arnolek zaborra biltzea proposatu zuenean, gero birtziklatzeko, ongi iruditu zitzaigun denoi. Badakit, baina aurki ez badator, Arnold. Uko egin beharko diot. Zera, ez dio axola. Uko zeri! Zeri ez? Tira, Wanda, zure zerezek beti dakarte zerbait atzetik. Zer gertatzen da? Zer duzu? Intxaurra euskailua ikustera noa gauean. Intxaurra euskailua? Ballet ikuskizuna? Zu? Bai, neu. Urte osoa daramat ikuskizun horren zain. Musika, dantzariak, jantziak... Ai, zoragarria izango da. Eta sartzeko jostailu bat eraman behar da sarreraren ordez. Oparirik gabe geratuko diren aurrek zerbait eduki dezaten. Horregatik ekarri duzu zure soldadutxoa, ez da? Bai, txiki-txikitatik izan dut lagun. Jasoko duen aurrari niri bezain bat gustatzea nahiko nuke. Tira, handerinak esango lukeen lez. Berrera biliz, zaharra berri. Hain zuzen ere. Andereñok izkurne! Eta berrera bili ezean birziklatu. Jaurtik eta bikaina! Dena sailkatu ostean dator birziklatzea. Arnolen zain gaude ordea. Aurki espadator, berandu iritsiko naiz antzokira eta emanaldia hasitakoan ez dute sartzen uzten. Jepa lagunok, barkatu atzerapena arazo bat konpondu beharra neukan etxean. Plastikozko koilara hau dakartzuet eta kaxa bat gauzak sartzeko. Gara izatoz, Arnold. Ia amaitu dugu. Ia ez, amaitu dugu. Ea bizkor autobusak kargatu behar dela. Aizu, zer daukazu poltsikoan? Marri polita. Ea guazen. Polita oso, benetan. Gabon opari goiztiarra da amarentzat. Ez dut kargo hauean ikusterik izango. Polita da oso, harrikoskor bat izateko. Tira guazen. Autobusera! Ene, gustatu egin zaio. Tira, Arnold, zertan zaude orain? Zatoz bizkor! Banoa! Zertarako daude ba lagunak. Hau ahaztuta utzi dute. Amabigarren birziklatze gunea. 12 plastikontzi. 11 botila. 10 xaboi kaxa. 9 paper pila. 8 esne ontzi. 7 kartoi kaxa. 6 musu zapi. 2 pote. 4 botila eta poi. 3 kikara. Plastikozko zorrobi. Aldizkarizar mordoa. Wow, sekula nintzen izan birziklatze planta batean. Eta besteok bai ala? Zer egiten dute zabor mordo honekin? Garbitu eta berriro erabili, ezta? Iepa, lehen guzina. Ze berri? Ameskaizto baterako lain zabor dakarkizu. Zenbat eta zabor gehiago, are ametxe gozoagoa. Aurrak, agurtu nire lengusinik kutxunena. Katrina Eloiz Marf. Marfi deitzen diotena. Iepa, Marfi! Ez galdu denborarik. Ontzi utxarekin ez dago irabazterik. Irabazi zer, Marf andereño? Zaborraren aurkako borroka, jakina. Oh, eta andereño kizkurneri deitu, bai? Nora bota behar ditugu ondakin zistrin hauek. Oh, tentuz erabili gero hitz hori neskato. Ez baita ondakina soberakina. Zergatik diozu hori? Nire lengusina honek lanbidetzat hartu zuen zaharra berri bilakatzea, eta hortan diardu.
Oh, mil esker, zuk beti dituzu hitz doi eta egokiak. Azalduko dizuet zertaz ari garen, zatozte. Hona hemen papera eta plastikoa, beira gardena, koloretsua, eta aluminioa. Sailkatzea da birziklatzearen lehen urratsa. Ea haurrok hasi deskargatzen. Ikusten, Wanda, ez dagoen gaizki. Eta gaurko ekintza ona egin ondoren intxaurra euskailua ikustera joateko moduan izango zara. Zu izan, hori nire. Zerbait esan duzu, Wanda? Marfi, itxaron, Katie, Marfi! Nire soldadutxoa dago zaborretan. Nire soldadutxoa. Zergatik baina? Zergatik bihurtu behar zuen nire jostailuzko soldadutxo ederrak plastikozko botoi madarikatu pilo hau? Berziklatzea gauza zaharrak garbitu eta berriro erabiltzea esan nahi zuela uste nuen, baina ez zeharo birrintzea. Baita neuk ere, ez dut ulertzen. Egia, zertarako balio dute plastikozko piezok? Zera, enekien soldadutxo hori berezia zenik zuretzat. Ikasgelan lurrean zegoen eta hainbeste burua usten euskan orduan. Ez da zure errua, Arnold. Ez? Ez, zure burutazio madarikatuarena! Bai, esan, zertarako balio du birziklatzeak? Nik, zera, pentsatzen nuen. Berandu egida pentsatzeko. Birziklatzen jardun ezpagina, oraindik neurekin izango nuen soldadutxoa, eta enionuko egingo urte osoan zeharra inbeste itxarondako ikuskizunera joateari. Baina, Wanda, asko dira birziklatzearen alderdi onak. Ederki, Phoebe, esan hiru. Tira, zera, badakit asko direla. Utikan, bosta sola niri. Ez dakit zertarako asmatu zen birziklatzea. Ideia zoragarria da hori. Etzen nuen hori esan nahiko, ez da, Wanda? Ikustegun, zein da birziklatzeaz libratzeko modurik onena? Oh, ni zu banintzen nuke birziklatzea desagertaraziko, ez hoxe. Ikuskizuna elitzateke ederra izango. Desagertaraztea bera bezain ederra, Marfi. Ea ba, ez galdu aukera, naiz eta erratu sartu saltxan! Egundoko naste borrastea sortuko da birziklatzea desagertarazizkero. Aurrera, muski! Oh, gertakari tamalgarria benetan. Ze gertatu da ba? Tira, birziklatzerik ezean, birziklatze planta ere alferrikakoa izango da, ezta? Haizue, ze gertatu zaio birziklatzeko zegoen paper pilo horri. Eta zuaitzak? Oh, ez! Basoak ere desagertu egin dira. Ez aldaba paper birziklatua erabiltzen egunkariak egiteko. Bai, baina birziklatzen espada, zuaitz gehiago bota behar da papera egiteko. Horra hor, Wanda, birziklatzearen alde honetako bat. Zuaitzak babesten ditu. Itxaron apur bat. Birziklatzea eta birziklatze planta desagerturik, nire soldadutxo ere osorik egongo da. Hori da, eta agian ikasgelan dago atzera. Orduan, bila joan eta hartu besterik ez daukagu. Ez da andereño? Eskolara itzuliko gara orduan, Wanda. Panekien burutazio ona zela birziklatzea desagertaraztea. Ziur altzaude horretaz. Birziklatzerik ez badago edukiontzi urdin hoiek ere alferrekoak dira. Oh, ez esan horrelakorik. Oh, birziklatzeko zeuden traste hoiek guztiak zabor bilakatu dira atzera. Beraz, hondakindegira eramateko zabor gehiago oraindik. Eta? Zaborretarako kamioi bilakatuko direla jakiteko, ez dut ikerketarik behar. Baina, Ibilburuagako zabortegian ez dago inbeste zaborrentzako lekurik. Andereño, gelditu autobusa mesedez, zer gertatzen den argitu behar dugu. Ikusten? Zabor gehiago egin da, bai, baina birziklatzea desagertzeak ez dio kalterik eragin parkeari. Ez alduzu azkar
segi hitz egin, Wanda. Nire irudipena da, ala zinbulu-zanbuluak zeuden lehen zabor pila honen lekuan. Arraroa da hau guztia. Zer gertatzen da? Ze arraio du autobusak? Guazen, guazen, guazen! Eskolara itzuli behar dut. Nire soldadutxoa eskuratu behar dut, herri osoan gora geratu baino lehen. Badakit zehatz mehatz non dagoen soldadutxoa. Bai, baina Wanda, itxaron! Eta autobusa? Ze gertatuko zaio gure herriari? Oh, ez! Berriro egingo du! Gure eskola! Hondakinez bete da, goitik behera. Ez birziklatzeak zaborra pilatzea dakar, eta orduan zabortegi handiagoa behar da. Zabortegi handiagoaren premia izan arren, gure jolaspatioa horretarako erabiltzea ere. Nola aurkituko dut orain soldadutxoan asma horretan? Wanda, eta nola joango gara eskolara nabasa horretan? Nire lehengo eskolan sekula etzen zaborrik pilatzen. Horra hor, Wanda, birziklatzearen bigarren aldeona. Zabor gutxiago. Nahi baduzu neu joango nahi zure soldadutxoaren bila. Zabor pila horretara? Ustazu, Arnold, etzen nuke aurkituko? Ikaragarri sentitzen dut zure planak ondatu izana. Ongi da, Arnold. Neuk ere izugarri sentitzen dut herria horrela ondatzea. Jakin dudanez, baletan zokia ere hondakin mordo bilakatu da. Oh, ez! Zergatik pentsatu ote dut ona zela birziklatzea desagertaraztea? Martxan jarri duzu berriz! Oh, ez! Baina zer egin dut? Autobusa desegin egin da! Oiene, ne. Wanda, gure autobusa hondakin mordo bilakatu da! Baldute zer ikusirik hondakin hauek eta autobusak. Bai, zinbulu-zanbuluei eta bankuari bezala gertatu zaio. Bere horretan zeuden eta bapatean hondakin bilakatu dira. Tentuz erabili gero hitz hori. Badakigu, Marfi, hondakina ez da soberakina. Baina hondakinei esker gauza asko molda daiteke. Tamalez ezin duzu aize moldatu gure autobusa. Zergatik diozu hori? Zati batzuk besterik etzaizkio falta? Ez da inbesterako? Zati desente esan nahiko duzu. Eta gurin poteak eta esnepitxarrak bakarrik dauzkagu hemen. Itxaron apur bat. Jendeak birziklaturiko trasteak aldira hauek guztiak. Bai? Beraz, autobusa nahi gabe desegin dudanean, autobus bilakatu aurretik ziren gauza haiesek bilakatu dira. Hau da, birziklatzeko birrindu ziren osagai guztiak. Eskola eta jolaspatioa bezala. Baina nola berregin autobusa zabor pila honetatik? Galdera ona, Carlos. Ideiaren bat bai, aurrok? Zera, botilak beirazkoak dira. Autobusaren leioak egiteko. Bai, eta gauza haue guztiak aluminiozkoak dira, autobusaren karrozeria bezala. Eta autobusaren zein zati da plastikozkoa. Ba, aginte maila, aulkiak, instatzailea, izotzaren kontrakontzia, ura hiru alditan mugitzeko pompa, gehiago nahi? Orduan, zer egin behar dugu? Beirazko botilak, aluminiozko poteak eta plastikozko gauza hoiek guztiak hartu, eta atzera beira, aluminio eta plastiko bilakarazi. Eta material horiek erabilik gero autobusa berregiteko. Baina nola bihurtuko ditugu traste hauek guztiak erabilgarri? Urtuta, urtzea da beraz birziklatzearen gakoa. Gauza zarrak urtu eta berriak sortzen dira. Birziklatze plantan plastikozko gauzak urtzen zenituen bezala? Bero aldian zaude gaur kisa. Hau dena zailkatu, urtu eta moldeatu behar dugu. Az gaitezen? Zera, deskuiduan ez duzu horri zango. Bai, joixe, Marfit. Aldean eramaten dut beti nire edo noiz edo zer urtzeko eskutramankulua. Primeran. Eta badakit hemen nonbait daukadala. Autobus molde zaharren bat. Hementxe. Prest, aurrak? Prest! Metalak, botilak, zailkata sartu. Zartaginak, poteak, tramankulura! Bai, pitxerrak, terreinak, autobus magiko, bihurtuko dira denak. Aurrera, badoa! Orain urtu dena, bota moldera. Da eman itxura berria bere zarrean! Eta urtu beira! Izateko leioak!
Bus magikoari darion diztira. Plastikoa badoa aukeratu xeatu, urtu oztu. Tapin porta erabilgarriak lortu. Birziklatzea berez da ikusgarria, autobus berria berez Harrigarria da zer lortzen den botila eta potezar batzuekin. Eta plastikoarekin. Hondakintzat geneuzkan traste zahar denak bota izan bagenitu, ezingo genuen autobusa berregin. Eta ez plastikoa bakarrik. Dena birziklatu behar dugu. Izan ere, gauza berriak sortzeko, zaharrak birziklatuz, gure baliabide naturalak babesten ditugu. Esaterako, zuhaitzak. Zenbat eta gehiago birziklatu gutxiago ondatuko ditugu. Eta eskolak ez dira bilakatuko onelako zabortegi. Ikusten? Birziklatzea ez da zikinkeria, garbitasuna baizik. Bai, neuk ere nuen asmatuko hobeto esaten. Andereño, balda modurik desegin duguna desegiteko. Birziklatzea berreskuratu behar dugu atzera. Ikustezatan eskuliburuan. Ona hemen, desegindakoa, desegitea. Honako hau zabaldu, beste hau teinkatu, koska bat estutu, eta desegiteko behar luke egon gertu. Begira! Birziklatzea martxan dago berriz. Zaborrak pilatzeko ez dugu eskola erabili beharko. Ez da zuaitz gehiago moztu beharko ere papera lortzeko. Ea lagunok, berreskura dezagun birziklatze planta. Birzikla eta izan zuaitza akorlegi, dagoze mundua txukun eta garbi. Birzikla, poteak, letera, barrilak. Birzikla behin eta berriz eta berriz. Birzikla behin eta berri. Horrela asko zobe. Pentsatzen aritu naiz Wanda, eta autobuseko zatiak birziklaturiko gauzekin berregin baditugu, zergatik ez erabili plastikozko bolatxoak soldadutxoa berregiteko. Ez dago inolako eragozpenik. Zeren zain gaude orduan. Plastikozko bolatxoak. Eta ona jostailuzko soldadutxoen molde batzuk. Eragingo diot? Egidazu hori. Nire soldadutxoa berregin dut. Eta beste hainbeste zuentzat. Nire soldadutxo zaharraren apur bat badu soldadutxo berri hauetako bakoitzak, bere bizi molde berrian. Harrigarria! Egundo horrelako kanpo ekintzarik, Wanda, ez altzinen intxaura euskailua ikustera joatekoa. Baita zu ere, Arnold. Bakoitzak soldadutxo bana daukagunez joan gaitezke. Oporrak hasteko modu ezin hobea izango da. Tamalez trena hartu beharra daukat. Amona gaixorik dago, amaia da joan da eta aita eta biok gaur bertan abiatuko gara. Trenean emango alduzu egu berri oporretako lehen gaua. Ez daukat beste aukerarik. Agur! Opor zoriontsuak denoi! Baina, Arnold! Tori, Wanda, korrika eta presaka zenbiltzan ez, eskolan ahaztu zaizu motxila. Agur! Agur, Arnold! Bizkor zendada dila, mona. Ea noiz ikusten zaitugun berriro. Arnold gizara joan. Bai, egun zoragarria izan da, Marfi. Arnold gurekin etorriko zela espero nuen. Oh, zer da hau? Wanda maitea, posten nau harria zure gustukoa izateak. Oraindik haserre ez egotea espero dut berandu iristeagatik. Ondo pasa intxaura euskailua ikusten. Izan zoriontsu oporretan, zure lagun Arnold. Kollara hori txiki ez biodegradagarri, kollara hori txiki bai birziklagarri. Kollara hori txiki, entzun orain izbi. Kollara hori txiki, birziklatuz bizi. Wanda, zer egiten duzu hemen lagunok? Etzen uten intxaura euskailua ikusi behar? Badira gauza garrantzitsuagoak, eskerrik asko harriaren gatik. Tira, zera, ez horregatik. Nik ere badut zerbait zuretzat.
Plastikozko bolatxoak nire kutxunenak! Ezin ukatu behintzat etorkizun handia dutenik, ezta? Eskerrik asko, Wanda. Ba aldakizu zer den harrigarriena. Atsegina izatea ere birziklagarria dela. Beti birziklatuz, zoaz aldatuz. Abestu bai, Murphy maistra. Bizitzaren alde jokatu. Hori da! Izan, hausarta esan. Zer, Murphy? Ez alferrik altu mundua. Ez! Itzulika baita bilhirabiran. Etengabe, aldatu, etxik gabe. Birzikla! Mundua behar da babestu. Birzikla! Ez bakabitza bizitazka. Izango da zabortegi izatar. Itzulika baita bilhirabiran. Ikusi zikasi, bai! Itzulika baita bilhirabiran. Bai! Mundua baita bilhirabiran. Zoriontsuak! Oporraldia, laia! Egu berrion! Abestu gogotik. Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez? Erantzun autobus magikoa! Zailkatu duzu birziklatu beharreko papera, Muski? Hartuko aldut. Bai, autobus magikoa esan? Kaixo, birziklatzeari buruzko saioa dela eta badut galdera bat. Idatziz jaso beharko dut. Paper mutur bat mesedez. Kaixo, hor zaude? Bai, barkatu. Inguruetan daukagun birziklatze lantegian ez dute ezer berregiten Murphyren lantokian bezala. Normala da, izan ere 3 lekutatik pasatu behar baitu zaborrak berri bilakatu aurretik. Lehenik materialak berreskuratzeko lantegira doa. Gero zailkatu eta bildu ondoren tratamendu lantegietara bidaltzen da. Han desegin, garbitu eta urtu egiten dute. Eta gero birfabrikatze lantegira garraiatzen dituzte tratamendu lantegietan prestaturiko materia oinarrizkoak eta gauza berriak egiten dituzte. Adibidez, jostailuzko soldadutxoak. Interesgarria oso, eskerrik asko. Ez horregatik, agur. Oh, ez beste dei bat. Ekarriko aldidazu papera, Muski. Bai, autobus magikoa esan? Aizu, sinesgaitza egiten zait eskola zabortegi bilakatze hori. Ondo da, bai, agian esageratu xamarra zen. Baina birziklatzerik gabe jendeak zabortegi gehiago beharko lituzke hondakinak botatzeko. Gure amonak dioenez, birziklatzearen kontua aspaldikoa da. Beiragileek 3000 urtetik gora omen daramatzate berazko botilak birziklatzen. Eta ez dio gezurrik, papera ere 100 urte dira birziklatzen dela. Lehenik birrindu eta paper ore bilakatuz, hortik paper berria egiteko. Ordudanikona ordea birziklatzea negozio iturri bilakatu da. Jendea metodo berriak eta hobeak asmatuz doa etengabe. Badakizu, munduan baita bilhirabiran. Eskerrik asko. Ez horregatik. Hortxo bat utzi beharko dioteko izleari. Aizu, Muski, non duzu paper mutur hori? Paper birziklatu eta berrera bilia. Ez dago gaizki, baina hobi izango dut hauzko mezua ustea paperean idatzi ordez.